Hementxe gaude, Arnasetik bideo sormen lehiaketako finalian, Amasa Bilamonan. Eta juntatu gea 150 pertsona inguru, 89 lan jasoitugu, sekulako lanak. Eta adibidez publikoaren sarian, 1000 bozka baino gehiago jasoitugu. Giro aparte aukido hemen, eta pospozik jundia guztiak sariakin etxea. Enteratu ginenen zeola lehiaketa bat euskerana eta arnasgunena eta guk pentsatu genuen parte hartzea eta bideoa iteko prestatu genuen gidoia lehenengo eta gero grabatu genuen eta bialdu genuen. Nun espero deus eta dela nada ikusi dut nire izena eta oso pozik. Azpeitin euskeraz asko hitz egiteula handeinuk esan zigun oportunitate bat dela, ika eta hitz egiteko taula, eta atzenin apunta ginen. Gustatu zaigu, bai. Bai, hola euskara bultzatzen da, eta ikusten duzu Euskal Herrin ze euskara mota dauden. Euskara mota asko daudela, da guk ika erabili dugu, ondo zailago erabiltzen. Ika asko daude eta hizkuntza asko, orduan, Zarauztarrez da ikaz. Eta ikusi dugu, zenbat euskara mota, ze desberdinak, da azkenin nik uste gaur ere ikasi dugula pixkot. Daukeu beste aizpe bat eta konpartitu denen artean eta... Nora bate joan. Irrisarrira. Bai. Irrisarri lanera egun bat pasatzera, tirolina eta dena. Zaldian ibili, dentikan. Bizikletan ibili, zirkuito dena, dentikan. Arbol tartina egin. Ze pentsatueten jasotako lanan inguruan? Iruditu zaitela Jesukriston kalidadia kaela, adimena, sormena, eta hemendikan aurrea argi geratzen zait, Euskal eduki sortzaile berria sortuko gara hemendikan urte batzuta, beraz, segi hortan.